pena bat, bigarren postua ondo borrokatutako lasterketa batean. Bai, pena bat izan da, hortxe egon gara lehiatzen eta nahiko ondo. Bezin gora jaiko dugu, jandek beste puntu bat zeran mala eta zu asko sufritu bezula malda gora. Egia esan da oso fuerte joan da, gurpilean azken finean erosoan naiz, eta goien puntu batzuk eran doaz, eta nahiko ondo. Nola sentitu zara beste horretik, ze bi bakarrik ditu zarete azkeneko igora horretan, nola izan dira azkeneko kilometroak gogoratzen dugu, bai iesaldian egin dezuela ia lasterketa osoa? Egia esan da oso ondo sentitu gara taldeko biok, eta eskapadea oso ondo joan da, eta orduen mugidu behar ginen, aurreantza joan naiz, eta atxetik iparraldeko honek hartu dit, eta gero berarekin helmugara ino. Kolmenero eta zu izan da iesaldian, taldekide bi probatu hartzen duten modu ezberdinetara. Atzetik ere Ibai Bilate indartsu hurbiltzen ari zen? Hori da, gauzea zen jentea aurreantza batea, eta orduen mugitu nazenan bat aurreantza joan da, gero atxetik bai mugitu dire, eta orduen denbora guztien jentea okin dugu aurrean, eta orduen karrela nahiko kontrolatuta egon da. Zorionak. Eskerrik asko.